txapa txiki batez, dio. Azteko eskarrak eman, denoi, 3 urte eta 2 hilabeten jasatu dudan elkartasunarengatik. Nik eta batez ere familia jasa izan duen elkartasunarengatik. Hori mila esker benetan, hori beti gogoan izango dut. Zergatik azkenean, ni negoen tokian eta baina Paulari eta izan duen elkartasuna eta izan duen apoio herriarengatik, horrek indarra eman dio eta horrek buelta eman dio eta aurrera zehar. Orduan maila horretan mila esker dut. Beste alde batetik izan, presoak gutxiago, hor daude Aitor eta Gari eta beste 600 preso. Eta hietenak etxerakarri arte lanean jarraitu behar dugula, egunerokotasunean, ez du da bakarrik 4 urtean behin boto eman eta urtean behin bilbora jun eta bat, zori txarretu, zori honez, egunerokotasunean antolatu eta borrokatu behar dugu, idatzi asko eginda, idatzi behar da, eztabaidatu behar da, konpartitu behar da, baina benetan paperan jartzen duena praktikan jarri behar du. Orduan, teoria duena praktika da, eta lanean eta borrokan ikusiko gara.